Osasun sistema publikoak, gure kasuan Osakidetzak, badauka unitate espezifiko bat transpertsonentzat, deitzen dena UIG, dela gutxi arte Unidad de Trastorno de Identidad de Género deitzen zen. Bai, eta kendu zuten late, porque quedaba un poco feo ya, baina bueno, oinarrian ez da hainbeste aldatu. Ni dira Pijo naiz, Aiaraldeko 30 urteko gaztea, pentsatu nahi dut oraindik. Hezitzailea naiz, militantzean edo espazio politizatuetan ibili izan naiz urteetan, eta transpertsona moduan identifikatzen dut nire burua. Txaotitis berez printzipioz abiatu zen edo sortu genuen behar pertsonal batetik, zetorren behar batetik, baina, eta gauza da, ni transpertsona moduan erabaki nuela mastektomia bat egin nahi nuela, printzipioz publikatik egiteko asmoa nuen, Osakidetzatik, baina gauza ezberdinengatik erabaki nuen pribatutik egitea. Eta orduan hasi ginen biltzen eta pentsatu genuen polita litzatekeela herrian bertan zerbait egitea. Bi helburu nagusi genituen Txaotitis ekimenarekin, alde batetik helburu ekonomiko hori, laguntza pixka bat ebakuntza hori ordaintzen, eta bestetik hori esan bezala ikusgarritasuna ematea horrelako auziei eta presentzia izatea puntu bat, eta sareak sortzea, eta bar. Orduan hori, herrian egin genuen, pentsatu genuen non egin zitekeen, eta hasierako ideia izan zen horbeko etxean egitea, leku zoragarria dugulako hau, erreferente delako herrian eta eskualdean leku autogestionatu eta okupazio mugimenduan, egon dira beti hor edozertan laguntzeko prest, eta horrela abiatu genuen. Egia da, nik pasatu dela garai luzetxo bat, osasun mentalarekin eta apurtxu bat flojito. Nik ez neukan energiarik igual aurrera egiteko, baina sortu zen sare horrekin tiratu genuen aurrera, eta erantzuna izan zen brutala, hurbildu zen jende pilo bat, pentsatzen genuena baino gehiago, espektatibak pasatu genituen bai ekonomikoki eta bai presentziarekiko. Jarraitu nahi dugu eskualdeko transmaribiboio erresistentzia kutxa bat aurrera eramaten, eta pizka bat mobilizatzen eta lekuetatik mugitzen eta gauza hauei buruz hitz egiten. Osasun sistema publikoak, gure kasuan Osakidetzak, badauka unitate espezifiko bat transpertsonentzat, deitzen dena UIG, dela gutxi arte Unidad de Trastorno de Identidad de Género deitzen zen. Bai, eta kendu zuten late, porque quedaba un poco feo ya, baina oinarrian ez da hainbeste aldatu. Erkidegoan gure kasuan dago Gurutzetan, unitate hori bakarra dago, eta eskaintzen du zerbitzu espezializatu bat transpertsonentzat kasu honetan. Orduan, ze gertatzen da UIG-arekin, sistema reproduzitzen duela bardin eta nahiko violentoa bilakatzen dela. Nik erabaki nuen kontaktuan jartzea UIG-arekin, alde batetik nahi nuelako mastektomia egin, eta bestalde batetik testosteronarekin ere hasi nahi nuelako, orduan, bidea iruditzen zitzaidan hori izan behar zela. Ze traba edo ze oztopo dauden, esan bezala, sistemaren violentzia hori guztiak erreproduzitzen dituela, eta orduan exigitzen dizutena da, como el manual, guk esaten dugu el manual del buen transexual, exigitzen dutena. Hori bi aukera dituzu, edo pasas por el aro, edo ezin zara sartu sistema horretan. Nik erabaki nuen, kasu honetan, performance guztia egitea eta esatea oso gizona nintzela, horrek dakarren arrasto emozionalarekin oso gogorra izan da niretzat. Berez legeak dioenez, famosa lei trans hau atera dena orain estatu mailan, baina aurretik erkidegoan bazegoen oinarri bat, berez ezin zaituzte behartu psikiatriatik pasatzera, baina bideratzen zaituzte berdin, hor egin behar duzu kriston antzerkia, egon behar zara super klabau, bestela arazoak ipintzen dituzte, eta orduan, prozesuan nahiko violentoa da. Suposatzen ditu gauza pilo bat,
trans izateak badauka implikazio bat gure gizartean, hori horrela da. Eta gero mastektomiarekin zehazki, igual gehiago esparru konkretu batzuetan, ez dakit, niretzat adibidez izan da kriston dilema, gero komunetan, aldatokietan, hondartzara basoaz, begiradak izango dituzu, violentzia jaso dezakezu, ez dakit, harreman sexu afektiboetan ere nola epaitua izan zaren, arriskuan jarri alduzun zure burua ere, porque badago jende bat oraindik oso violentoa dela, esfera batzuetan. Eta kuriosoa da, aipatzeko txagotitisen ekimena argitaratu genuenetik, batean gure herriko tabernetako komunetan hasi zirela pintadak agertzen, eta sorpresa ederra hartu genuen, hor sustito hartu genuen, eta apurtxu bat alerta gaude, porque nire ustez argi dago gizartea transfoba dela eta violentzia jaso dezakegula, baina nire mugimendu honek kezkatzen hau.